Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon aste hartzea da, eta lehenengo astean azaldu genuen bezala, asteko egunik tristena omen da aste artea. Bai, baina gaur bizitzari eskerrak emango dizkiogu. Eskerrak bizitza, eman didalako irrifargoxo bat eta putzu bat malko. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado el oído que en todo su ancho graba noche y día. Gaurko egunez jaio zen Violeta Parra, txiletar folk egile abeslari, margolari, eskultore, brodatzaile eta zeramikagile izan zen. Txikitatik Txileko musika eta folklorearekiko zaletasuna sentitu zuen. Bere aita eskualdeko folklorista ezaguna izan baitzen. Herrialde osoan zehar etengabe bidaiatzearekin Txileko errealitate sozialarekin harremanetan jarri zen. Horregatik, Violeta Parrak jarrera politiko ezkertiarra hartu zuen, eta horrek musika herrikoiaren sustraiak bilatzera eraman zuen. 1952an Txileko Santiagoko auzo txiroenetan, mehatzaritza komunitateetan eta nekazaritza ustiategietan ibili zen. Ondoren, 54ean, Radio Txilenarako irratsaio sorta batean errepikatuko zituen abesti anonimoak bilduz. 50ko hamarkadaren erdian, Europan zehar bidaiatu zuen, eta 1956an, Txilera itzulita, Txileko folklorea bildumako lehen albuma grabatu zuen. Egiletza anonimoko herrikantu ugariren kontserbazioa bermatuko zuena. Aquí plantaré el rosal de las espinas más gruesas. Tenderé lista la corona para cuando en mí te muera. Para mi tristeza violeta azul, la velina roja para mi pasión. 1960ko hamarkadako lehen urteak Europan eman zituen, eta hainbat herrialdetan egin zituen emanaldiak. 74ean bere lan plastikoaren bakarkako erakusketa bat antolatzeko aukera izan zuen Louvre museoan, artista latinoamerikar batek egindako lehena. Euskal Herrira ere iritsi zen haren eragina. Oskorri taldeak Violetaren martxa izeneko abestia sortu zuen, haren omenez. 1980an argitaratu zuten lehen bertsioa, eta ordutik beste 2 kaleratu dituzte. Gure Violeta maitea, dantzatik izu martxea, lehen eskuineko hankea, bai eta gero bestea, begira euskal jendea, bihotza pozez betea, apurtzen berdin katea, eta zapata parea. Baina Oskorriren barkamenarekin, Violeta Parraren abestien bertsio ederrenak Mercedes Sosak egin zituen. Nolakoa den patua? Gaurko egunez zendu zen Sosa, abeslari argentinarra, Latinoamerikako 20. mendeko musika folklorikoaren beste figura handienetako bat. Nerabea zenean hasi zen Argentinako kantu herrikoiak profesionalki abesten, baina bere lehen diskoa, La Voz de la Zafra, etzen 1962 arte agertu. Obra hau Argentinan hasitako kantutegi berriaren mugimenduaren aurrekaritzat jotzen da, baina laister Latinoamerikako esparru osora eratu zen. Kontinenteko musika folkloriko eta herrikoiaren balio estetikoak berreskuratu nahi baitzituen. 1960tik Argentinako alderdi komunistako kide izan zen, eta aldarrikapen politikoa gehitu zion bere proiektu artistikoari. Indigena Amerikarraren diskriminazioaren eta bidegabekeria sozialen aurkako borrokaren ikur bizietako bat bihurtzeko. Que yo cambie no es extraño, cambia todo cambia. Cambia, todo cambia. Cambia, todo cambia. 1980ko hamarkadatik aurrera, bere soinua tangoaren, jazzaren eta rockaren ekarpenekin aberastu zuen. Barroka aipatu duzunez, gaurko egunez zendu zen rockaren lehen dama. Janis Joplin izan zen rock and rollaren izar estatusa lortu zuen lehen emakumea. Duela 52 urte hil zen, gaindosi baten ondorioz, 27 urte zituela. Kantatzen dudanean,
Lehen aldiz maite mintzen zarenean bezala sentitzen naiz, zioen Janis Joplinek, eta pasio hori agerikoa zen. Janis Joplinek Apple for My Eyes abesten zuen, eta Mikel Marquezek Zure begiak. Gaurko egunez jaio zen abeslari euskalduna. Zorionak, Mikel. 15 urterekin hasi zen Mikel Marquez gitarra jotzen, eta 16rekin bere kantuak sortzen. 1982an, duela 30 urte, kaleratu zuen bere lehen diskoa. Sekulako arrakasta izan zuen lanark eta Zure begiek non nahi entzuten genuen. Zure begiek nintzen naute, zure ahoak beldurtzen hau, niretzako nahi zinduke sentimendu muga ezin hau. Ai, zein erromantikoa, hau bai, saio hasteko goxotasuna. Gure gonbidatuekin bai goxo, gaur Ander Izagirre dator, Vuelta al País del Cano liburuaz aritzera. Eta Unai Elordi Hidalgorekin ere ariko gara metabersoaren inguruan, eta honen baitan sor daitezkeen aukera, eta mehatxuak aztertzen. Eta euskararen erabileraren kaleko neurketaz ariko gara, Goreti Oreja Mitxilenarekin. Eta noski, Maider izango da gurean, Maiter Gaztelumendi, Luma proiektuak gizarte eraldaketarako pausoak eman, eta crowdfunding kanpaina aurkeztu behar duelako, ere? Ba, bikote, ni hasteko prest. Bai, Ui, baita ni ere. Aizue, baurriak lau ditu gaur eta aste artea da. Zesango dizuegu ba, egunik tristena izan da ere eguzki honekin, konpainia honarekin eta kafe honarekin, atera daitezkela aurre aurrelako egunak. Ongitu horri guztioi, bigarren kafera, naiz irratien zarete. Zuekin, Jaun Andreok, Ibaia 7 zatitan banatuta ekarri du bere bularrean. Julen, Goikoetxea, horbe gozo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Berak Ibaiaren 7 zatiak hartu eta edan egingo ditu, ze azkenealdian ura kopan edaten duenetik, dago sofistikazioen maila batean. Goiuri ezeiz arandi, arratsaldeon. Arratsaldeon. Izketan ari zaizuena Iñigo Asensio Lurbide. Gaur bigarren kafeak 423 du, arratsaldeak 4 eta 13 minutu izango ditu 9 segundu barru, urriak gaur 4 ditu, gu 3 gara, baina esan da bezala, horrengo 2 orduetan hainbat lagunekin egingo dugu bat, zuekin, 2 ordu goxo igarotzeko. Ongitu horri denei bigarren kafera.
Jaso, eman, jaso, oien elan, erran paso, gerran egan zenbat lazo, baina hileran denak matxo, saiestua, babestua, denetarik pasatatxo, gaurrestua, daiestua, baina eskuko katzen atzo. Dena hasi zen 12 urteko haur baten inozentziatik, ene bakea ateratzen nuen hitzaren violentziatik, eman nahi nion bitzatik, egiten nuen igatik, jaso dudanaren laurdena ematen badu pozik noa ni atiko jeligatik, ies egin nuen alferrik dira top 10ak, horeenak igaro ditut. Bihar izango dugu gurean, Odei Barroso, jaso eman, terapia alumetik aukeratu dugun kantuenekin abiatuko dugu gaurkoa, baina bihar arekin eta gartxotun zain letonaren laguntzaz, terapia diskos hori aztertu eta bertan dagoen filosofia, bertan dagoen sakontasuna, bertan dagoen musika sormen ikaragarri ederrau, ondo aztertzeko aukera izango dugu. Bien bitartean guk maite dute heldu behar diegu, gaurko saioa abiatzeko, eta Julen Goikotxo Arbegoz hori egokituko saio lehena, ez? Gaur ere bai. Gaur ere bai. Aukeran beti ezkerretik hasi behar. Bai, ez da, aukeratzen eman ezkero dudari gabe. Badakizue garai hauetan, ez? Gizarte moderno honetan, irudia, diseinua, denak moderno ikutu hori behar duenean, nik maite dut... Zure kamisetako ezela. Nire kamisetako ezela, zondo goiuri. Sí, bueno. Isilune bat sortu da hor, Julen ez da hilotxatu egin, no zer baino. Gehatu da hor, pixkiatu hor. Non espero. Nik maite dut, kotxen karreretako kartel diseinatzaileen felicidadea. Justu gaur hemen saioa prestatzen eri ginela, bazkaldu, eta kafe hartzera joan garenean, hortxe kalean ikusi dut, kotxekin egiten diren igoera hoietako baten kartela, eta atentzio deitu dit, gu aurra ginenean ere horrelako kartelak izaten zirelako, ja pasa dira urte batzuk, eta dira kartel haundiak izaten dira normalean, guztiek izan duteko ikaldean, ze lasterketa edo ze proba den jartzen duen letrak edo rotuloa, eta gero erdian kotxe baten argazkia, eta inguru guztia propaganda, publizidade, txartel hoietako ez... Eunka, eta berdin du fondoa ze koloretakoa den, guztiak pegata txuri modura. Gero eta gehiago orduan eto beto. Gehiago, dudarik gabe antolatzaile izan, seguramente, diru gehiago jasotzen dutelako. Baina, hausnarketatxo hori ez, 2022an, duela 30 urte ikusten genituen kartelen berdin-berdinak egiten dituztela autoen igoera horietan, eta maite dut, diseinatzaile horien, felicidadea. Jartzen duzu hemen zure konfiantzazko bilatzailean ralia kartela, eta gertzen dira milaka, eta denak ibili-bolak dira. Noski? Estiloa dago. Bai. Gehien ez aldatuko dute kotxearen argazkia, kotxe aldatuko dute batzuk, beste hori ere zakaso, eta gero eta leku gehiago publizitatearentzat aldela, ze gero eta gehiago saltzen dutenaren seinale. Ojo, urrakiko igoeraren kartela, ze publizitatea gaiendu da. Asko handiagoa da. Publizitateari eskainitako tartea, autoaren argazkiari baino, eta mentxe jarko izot streamingan, grazia egin didalako. Bueno, ostras, egia da. Nik Julenekin lotura egingo dut, Julenek diseinatzaile hauen felizidadea maite duen bezala, nik maite dut informatiboetako edo albistegietako editoren zoriontasuna edo felizidade hori. Ze gaur atera gara kafe hartzera hemen gertuko taberna batera eta antxe ari ziren, ez da git gaur eguna hotele berria zen, egia zen, horrentxin ez gogoratzen. Baina tira, nonbait Donostiako auzo batean, bizilagunak nazkatuta, ibilgailuak oso azkar zeharkatzen zutelako, igaro bide bat, eta naiz eta 30 orduko abiadura muga izan, inork errespetatzen ez zuelako, erabaki dute gezurretazko radar bat jartzea. Eta zer egin eta teleberri junda, ara, gezurrezko radarra dela kontatzera. Eta nire artean pentsatu dut, baina honek bere eraginkortasuna galduko zuen dagoeneko, ez? Orain arte zerbaiterako bali izan badu, baina ez. Maite dut, felizidade hori. Bueno, baina badauka bere azalpena. Bai. Bai, Eneko Goiak, Donostiako alkateak esan duelako, mugikortasun sailean aztertzen ari direla benetako radar bat jartzea, zonalde horretan bizilagunak kexatu egin direlako.
Etzen horrela, etzen txibatolanak egiteagatik. Bale. Eta neko goiak ze uste du jende hortako, auzo hortako jendearen inguruan, auzo bidetaz. Eskizito batzu dira. Eskizito batzuk. Atotxarrekan jarri eta atotxarrekan bizina izatu. Bueno, Pentsatze utxare. Borroka lerrotan pausatzen duten erronka usuna biloka baina nere kontra neri etzaiteko. Ba, Odei Barrosoren jaso eman ia entzun ez duzuen, ez? Hitz egin eta hitz egin aritu gara, zinez kantuarekin jarraituko dugu pixka bat. Master, ena izanen oien maizer, laster, baster baten geldituko dira eta zer, manager, anker, alfer, oiekin ez dut hartuko placer, alaber seme, alaber honek ez dizkie beteko biklatere, zote duten, zuten deira. Eta zure maite dut azin dago, Juri? galdetu egin berri dezu? Ez, zea, Ez, musikaren volumena igo bartzen nuen. pixkat entzun dezagun Barroso, neska, hitz egin kontatu zure maite dut, eta tapatu zanpatu Barroso, kotxaua. Nere maite duta da. Angel Alkain. Nik ere asko maite dut alkain. Nik, edozein pertsonai egin dezake, hau da, Carlos Arguiñano imitatzen duenean, Ruper, Martxelo Otamendi, edozein, eta denak ditut gustuko. Ze ona den. Ze ondo egiten duen dena. Sketch guztiak ondo egiten ditu. Bai. Da, zora gara, Angel Alkain, artista. Ba, orain bai, Jurik maitzu dut esan da, zinez entzengo dugu, Norantza, estu sentitzen naiz besterik ez dut, prestu egoitea ez da ene esku, amestu zabestu dut, ez naiz babestu, aurkeztu naiz ta ez dut epairik aurreztu, ez gaitezen izi, baina ikusliteke askina barmen, ideien ihizi, bat bizi dugu eta guziek amen, askatasun krisi baten gira bizi hemen ez da jokatzen garden, galdegilen bizi jasel eta frizi rapeatzea libre alden, ekin, lotu, utxegin, lortu, ezin, zigortu ez ginen isilik egoteko sortu, bidea egin ez gogozta ekin ez norbere ekoizpenen bidez, musikaren biznes horiek idinez posible da, zinez, ekin, lotu, utxegin, lortu, ezin, zigortu ez ginen isilik egoteko sortu, bidea egin ez gogozta ekin ez norbere ekoizpenen bidez, musikaren biznes horiek idinez posible da, zinez. Keep calm and bigarren kafea. Laster naiz irratian. We don't say. ¡Hola, Anuel! ¡Que sepáis que los padres son los reyes! Municipales y otras más también poniendo denuncias. ¿Quién tenemos la razón? We say salamala. Saio berri baten estreinaldia. Kaixo, tesandon egin naiz, eta Zarramarrakoek gonbidatu naute, ezakit zertara, zerbaitera. Orduan, mesedez eskatu behar dizuet ez ikusteko. Eta batez ere ez utzi gurasoi ikusten, ze lotxa. Haupa, kaixo, Jon Iraola naiz eta mendikan mezu bat erarazi nahi nizueke Zamarrama edo Zarramarra edo, programa Ximaurroi jarraitzen duzen guztioi. Hemen goian klikatu boteia eta utzi jarraitzeari emaiozue nire partez, bai? Agur bat eta aio! Hau bai, ni Aitor Bengotxeanaz eta gonbidatu naute Zarramarra izeneko podcast batekoak behien programara. Pertsonaliki esango nizunez jarraitzeko, ze ez dakizarrakaten hor eskuartian, gaina izen horrekin Zarramarra, ez dakit. Jaun Andre Maiteok, ez dakit entzuteko modukoa izango den, baina bai, laster naiz irratian. Zarramarra. Naiz irratian, bigarren kafea.
Sëñ Fallu mooy mbégub murit yi lu wéral bur yàlla moo ko def ci xol yee nun muridu laay galas la nuy bégee bu wéral galas baayu mbeeg mën naa ni ñépp la saf bu nu ko tuddee suñ xol yi day neex nun muridu laay galas la nuy bégee Kazu Rajab képp kuy taalibe am nga sëriñ bu mat sëriñ muy sa wasila ci yoonu Bamba waaye ko ci xar xolam sëñ Fallu lay bégee bu wel man li ma xiir ci moom billaay xaw ma ko sax fu ma jaaxle sëñ Fallu lay woo man Youssou Mari Sène sëñ Fallu lay bégee lu wér Guñun komunitatea da, sarea, topalekua, trukerako aukera, Guñun hurbil baina paraleloan zijoazten bi errealitate desberdinetatik sortzen da. Batzuetan gurutzatuz baina elkar ikusi gabe, besteetan elkar entzunez, baina elkar kasu egin gabe. Hemen elkartzen dira urrengo gonbidatua, euskalduna dena eta Luma proiektuaren sortzailea, eta Max senegaldarra dena, artista eta jostuna ere badena. Lagun eta senideekin edo senideen arteko euskaldun senegaldar komunitate bateko kide dira biak, eta dira 2008an jaio zen Luma eta gaur arte Maliko, Mendebaldeko Afrikako oial tradizionalekin modako lerroa landu izan dute, aintzinako bogolan pintura teknikarien artisauekin elkarlanean era bidezko merkataritza jasangarritasuna eta aniztasuna oinarrian hartu dituzte, eta tira, inoiz bigarren kafean aurkeztu genizuen egitasmo honek, beste dimentsio bat hartu nahi edo behintzat, bideo horretan adar berriak landu eta kimu horitatik aterako diren lorak ikustarazi nahi dituzte. Baina noski kontatzen ari garen hau guztia bere sortzaileak berak kontatu digu, ala bizi dutelako eta intentsitatea handiz ari direlako eta ilusio handiz proiektu hau gauzatu nahian, baina aurkeztu beharko dugu eta berak kontatu beharko digu, benetan, zer den Guñunen atzean. Beraz, Maider Gaztelumendi gurekin dugu, Lumako arduradun eta sortzaile eta inoiz ere esan da bezala bigarren kafean izan dugune laguna, eta gaur ere egitasmo berri honen inguruan, gurean izatean nahi genuen eta laxe gonbidatu dugu. Maider, arratsaldeon eta ongi etorri berriro bigarren kafera. Arratsaldeon. Bueno, Guñun gauza asko dira, esango nuke, badela horrelako kontzeptu baten atzean linguistikoki akaso guztiz azaldu ez daitekeen zerbait, baina saiatuko zara, Guñunen esanaia zein den eta batez ere zuentzat zein esanai hartu duen proiektu honi izena emateko hori kontatzen. Guñun hitza bera da euskarazko eta oloferazko hitzen elkarketa bat, gu euskaraz eta ñun olofez. Eta, zuk esan bezala, Luma proiektua sortu genuen 2008an, oain arte modako lanlerroa lantzen ibili gera. Eta egia da, ordutik, gaur egunera arte, pixkanaka joan gerala gure komunitate euskaldun eta senegaldar komunitate txiki hori pixka bat, gure kanal komunikatiboen bidez erakusten, ez? Eztabaidak sortuz, edukiak, argazkiak, eta pixkanaka, sentitu dugu beharra, bai Max eta bai biok, honi forma ematekoa, eta Luma proiektuaren barnean, moda lerroaz gain, lerro soziala irikitzekoa. Orduan Guñun da, esan dezagun, lerro sozial horren lehenengo proiektua, edo Lumaren azpi proiektua.
Zein dira helburuak, Maider, ze ulertzakegu bai, komunitate baten sortzea, komunitate horren indartzea, baina pentsatzen dut horren atzean ere, ideia zehatzagoak badituzuela eta azken finean horretarako ez, crowdfunding edo matchfunding, gero azalduko du bien arteko aldea, kanpaina bat abiatzeko ideia hau, ez da? Bai, a ber, Guñun proiektua bera, sortzen da pixka bat Max eta Bion errealitate pertsonaletik esan dezagun, ez? Ni euskalduna naiz, euskaliztuna naiz, Max senegaldarra da, wolofiztuna, eta, ezagutu ginenetik gaur egunera arte gure hizkuntza, harremantzeko hizkuntza, hasiera baten gaztelera izan zen. Gaur egun gaztelera eta wolofa hitz egiten ditugu gure artean, eta, gure ametsa esan dezagunez, etorkizun batean gure bi ama hizkuntzak hitz egin ahal izatea da, ez? Orduan, Guñun hasten da bai, errealitate pertsonaletik, gure behar pertsonal batetik, baina baita ere sortu dugun komunitate txiki horretatik, ez? Euskal eta senegaldar komunitate txiki horretatik. Hasiak gera, ez? Elkar harremantzen, gure txoko desberdinak sortzen, eta bar, baina bai egia da, sentitu dugula behar bat, Euskal eta senegaldar komunitateen artean harremanetarako espazioak sortzekoa, ez? Azkenen muga sozial eta kulturalak badaude, eta, pixka bat, horiek erraztekoa edo hortik sortzen da pixka bat Guñun. Lehen aipatu dugu, egitasmo hau edo Guñuna aurrera ateratzeko crowdfunding bat, ez? Matchfunding bat duzuela martxan, hau guztia Gipuzkoako Foru Aldundiaren meta egitasmoaren aterkipean gauzatzen da, eta Maider zuzendu xehetasunik edo nabardurarik egin behar balin bada, azken finean norbanakoak egiten duen diru ekarpen hori bikoiztu egiten da, Foru Aldundiaren proiektu honen bitartez, eta nolabait esatearren, 100 euroko ekarpena egiten duen gizabanako edo enpresa batek, badaki proiektuari Guñuni 200 euro iritsiko zaizkiola. Nolabait esatearren, zuk azalduko diazu hor, esan da bezala nabardurarik edo egin beharroteten. Bai, hori da, crowdfunding kanpaina tradizionala izango litzateke ez, herritarron diru ekarpenarekin proiektu bat finantzatzeko modu bat, eta match hori da Gipuzkoako Foru Aldundiak jartzen duen, egin duen egitasmoa edo, orduan izango litzateke crowdfunding normal bat, baino hori da, Gipuzkoako Foru Aldundiak bikoiztu egiten du herritarre jarritako ekarpen ekonomikoa. Orduan, 100 euro, adibidez 100 euroko ekarpena eginez, Gipuzkoako Foru Aldundiak jarriko ditu beste 100. Eta horrekin zuek, hemen goteo.org zuen egitasmoaren webunean ikus daitekeen bezala, zehaztu duzu ez, zein diren alor bakoitzean eta oso modu zehatzean dituzuen beharrak, ez batetik proiektua, komunikazio gida osatzeko, imprimazioaren oinarrezko 50 imprimatze. Zein litzateken hobezina, gida hori 250 imprimatzera eramatea. Eginkizunekin gauza bera ez, badaude oinarrizko batzuk, edukien sortze lanak, diseinuak, ilustrazioak, maketazio lanak, eta beste batzuk, pixkat, ikorrago izan da, lanplanaren garapen eta implementazioa, akonpainamendua, lumako tailerra bien jartzea. Pentsatzen dut lan handia dagoela, ez, horrelako kanpaina bat, aurrera ateratzerakoan definitzeko, ez, zer den gutxieneko hori, eta gutxieneko hori ere aurrera ateratzeko nahikoa zenbat izango den, eta hortik aurrera, amesten jarri eta proiektuari Guñuni beste dimentsio hori guztia emateko, ez? Nolako izan da lan hori, edo zenba denborako prozesua izan da. Hau guztia, zuen buruan garatzetik paperera jetxi, eta gero, horrelako proiektu batean erakustea, edo? Kristolana izan da. Egia esateko, ordu asko, frustrazio asko, beldurra, azkenen, bihotzetik lan egiten denean, ez, hori pasatzen da, ez, gero buruan daukaguna, bihotzen daukaguna paperera jeistea eta publiko
edo herri oso bat erakustea proiektua ez da erresa, ez? Baina, bueno, nahiko guztua gelditu gara emaitzakin eta oain aber herriak nola erantzuten duen. Zuk esan bezala, bi aurrekontu edo egin ditugu, ze Guñun proiektuaren barruan lehenengo lortu nahi duguna, lehenengo lana izango litzateke Guñun, euskara eta boloferazko komunikazio gida bat sortzea. Pixka bat bi komunitateak harremanetan jarri daitezen, hizkuntzak ezagutzeaz gain, kulturak ere ezagutu ditzaten, sortuko ditugun, liburu barnean sortuko ditugun ilustrazioen bidez. Hori izango litzateke aurrekontu minimoa eta zuk esan bezala ametsa erraitate bihurtzea lortzen baldin badegu, baina izango litzateke Lumaren lan lerro sozial horren sortzea, garatzea, espazioak, harremanetarako espazioak sortu alizatea, eta bar. Hemen ekarpena egiteko webgunea aipatu dugu, goteo.org, badaude lotura asko eta bai meta proiektuaren bitartez, bai Luma proiektuaren sareetatik barrena, azken finean, edozein lekutatik ere, helduko zarete Goteoren Guñun jatorri desberdinak komunitate bera proiektu ontaraino. Eta hemen, Maider, topaditzakegu dagoeneko ekarpen hoien truke lortuko diren sariak edo. Lehenengoa eta oinarrian, 5 euroko ekarpenarekin, zure izenak Guñun komunikazio gidako eskerrak atalean sartzea, eta bigarren bat, Guñun postala jasoko duzu posta elektroniko bidez. Hori ikusten dugu bi esku, eta galdera egin behar dizut, esku horiek Max eta zureak dira, edo ez dira? Falu eta Luziaren eskuak dira. Oso postal ederra da, eta hori da neurri batean kanpainari ere tira, irudia edo ematen dion esku parea, ez? Hortik aurrera badaude bestelakoak, ez? 15 eurotan, aurrekoari gehitzen zaio Guñun postalaren gain gidaren diseinuan parte hartzeko formularioa, hortik aurrera 25 eurotan ere badaude etxean postala jaso eta baita Guñun katilua, hor mundu osorako bidalketa barne jarri duzue, beraz, proiektu honek pentsatzen dut mugaz gaindiko ere izan nahi duela, eta poliki-poliki webgunean barrena zoazten bezalaxe, topatuko dituzu ekarpen ezberdinak, tote baga eta Guñun postal hori jasotzeko, 30 euroko ekarpenarekin, eta poliki-poliki zoazte hor kopuruak azten ikusten, eta, opari gehiago edo bestelako, trukea jasotzen. Zein izan da orain arte, jaso duzuen feedbacka, Maider, ze esan dizue jendeak, kanpaina abiatu berri ez dugu esango, baina bai, egun gutxi daramatza martxan, esango dugu, ez da? Gaur 5. eguna izango da? Bai, ostegunen hasi ginen. Hori da, beraz, beste 35 egun geratzen dira aurretik. Zer da orain arte jaso duzuena, ze sentsazio daukazue, komunitatea bera ere egongo da, ez? Oso proiektuaren pendiente, eta hor ere sortuko ziren, ez? Ilusioak eta gogoak egitasmo guztia gauzatzen ikusteko, ez? Ilusionatuta, esan, urdurire bai, urduri gabiltza, ez, nolako harrera hartzen duen pixkan proiektuak, eta gehien bat pixka bat arduratuta, ez, ezakigulako oso ondo jendeak sistema nola funtzionatzen duen, Goteoko plataforma horren nola funtzionatzen duen, eta kanpainak bera nola funtzionatzen duen, ulertzen duen jendeak, ez. Zazuk esan bezala, ekarpena ekonomikoak egiteko aukera dago, baina, adibidez, 30 euro jarrita, gero 30 euroiek desgrabatzeko aukera dago, hurrengo errentaren aitorpenean. Orduan, desgrabazioa, autonomia erkidegoan adiez 135eko desgrabazio egiten da, Nafarroan 135 uste dut, eta Espainia mailan ja 180 uste dut. Orduan, hor gabiltza, informatzen jendea, Eta jendeak Maider jo dut arteka zuen gana, ez dakit proiektuaren inguruan xehetasun gehiago jasotzeko, edo guk bezala, jakin nahi izateko, ez, proiektuaren zehaztapen horiek zein diren, ados, baina kanpaina hau da, baina zer egin nahi duzu eta lehenengo komunikazio gida, gero, jendeak badauka jakin min hori eta badaukazue askotan pentsatzen dute, azalpen horiek emateko beharra, ze proiektua handia da, proiektuak badauka puntu, ez da egin nola esan, difusio xamar bat, eta guzti hori lurrera jeistea zoiko osazaizuen bezala, akaso entzuleak edo hurbildu dena kanpainara izango zuen, ez? Ze handia den hau. Pasazaizue, sentsazio hori eukidezue?
Bai, pasatu zaigu, bai. Eta behin eta berriz igual esplikatu behar izana, ez? Claro, porque WhatsApp bidez adibidez informazio edo kanpaina bera bidaltzea erresa da, baina nola irakurtzen duen pertsona, noraino ulertzen duen, eta bai, askok galdetu digute, baina zehazki zer da? Zertarako ari zarete diru bila edo finantziazio bila? Bai. Zein dira orain helburuak, Maider, nola proposatu duzu horrelako komunikazio gida bat, proiektu guztia hain garbi buruan duzuelarik, urrengo 35 egunetarako plan bat ere egongo da, kanpaina ezagutarazteko, jendeari helarazteko, baduzu estrategia bat ere buruan, kopuruaren pendiente ere egotean oski, jakitea ze momentutan gutxineko hori bete den, badaukazu dagoeneko estrategia hori buruan? Bai, badaukago bai. Egunero ari gera plan hori pixka bat zehazten eta baina bai, sare sozialen bitartez plangintza bat egina daukago, ordainsari horiek ere, gaur egun dauden ordainsari horiek berriak etorriko dira, beste opari erakargarri batzuk etorriko dira, zue bestela ez, komunikabideekin ere harremanetan gaude, eta, pixkanaka geroz eta publiko zabalago batengan iristen geran, eta benetan proiektua iristen zaion jendeari. Maider Gaztelumendi, Luma, egitasmoaren sortzaile eta kasu honetan, bigarren kafean Guñun proiektu ezagutzera eman diguna agurtu egingo dugu. Maider, eskerrik asko guretzat tarte hartzeagatik, eskerrik asko horrelako proiektu eder bate abian jartzeagatik, eta zorte honen opa dizuegu, hemendik entzulei ere animatu, badakizue Goteon badagoela, Lumaren sare sozialetan badago, topa dezakezue Gipuzkoako Foru Aldundiaren meta proiektuaren, Match Founding kanpaina handi horren baitan, egin bat Guñun jatorri desberdinak komunitate bera proiektu honekin, eta, entzun duzuena gustuko izango duzu behintzat, horre, zuen ekarpena neurrira egiteko behintzat aukera izango duzue. Maider, mila esker, eta izango gara harremanetan, hainbeste egitasmo, hainbeste proiektu eta hainbeste gauza ederre egiten dituzen horiek, beti izango duzue kafe gehiago hartzeko aitzakia gurean. Mila esker zuei, aukera mategatik. Aio. Izan ondo, aio. Sering lupa pinggir sa borom ñepp weddi woon seen borom di ragal seen morom nañ dem ñu màggali ndaxte Senegalgo musika entzuten jarraitzen dugu eta Magal Touba, Senegalen egiten den peregrinazio handienak, izan duen kantuetako bat, Ladiza izenekoa. Magal Touba kantuenekin egingo dugu denoke aurrera, arratsaldeko 5:00 18 minutu falta diren honetan. Laister Goreti Oreja Michelenaren eskutik, aritu behar dugu soziolinguistika klusterraren inguruan, eta honek euskararen erabileraren inguruan, ezagutzera, eman dituen hainbat datu aztertzeko moduan ere izango gara. Sulilana yallahu yallahu babye jaxle ba jaxle ñoni won biñ nekkon mbaake yow yaane won yow doo tooñ sa borom te doo tooñ sa morom léegi waxtu julli jot na ko julliwul waxtu wi di nga tooñ sa borom bu jullee suñu biir gaal gi di nga ñu tooñ Bamba sànni der ba tubaab ya jaaxle jërëjëfe Maam Bamba ndaxte lii suñu sag la jërëjëfe Maam Bamba ndaxte lii suñu sag la jërëjëfe Maam Bamba ndaxte lii sunu sag la jërëjëfe Maam Bamba ndaxte lii sunu sag la jërëjëfe Maam Bamba
Tanteli sunu sagle Jere jefe mampamba Tanteli sunu sagle Jere jefe mampamba Tanteli sunu sagle Jere jefe mampamba Tanteli sunu sagle Jërëjëf Baye Abdou Karim sama wasila jërëjëf Baye Abdou Karim borom maxaalimar axlaa Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Arratsaldeko 5:15 minutu eta esan da bezala bagoaz soziolinguistikaren inguruan hitz egitera, Goreti Orejan Mitxelenaren eskotik. Soziolinguistika hitz egin behar dugu. Hain zuzen ere, soziolinguistika klusterraz. Euskara bizi berritzeko ikergunean, ikerketa eta ezagutzaren kudeaketa proiektuak garatzen dituzte, eta euren azken ikerketen ondorioetaz hitz egingo digu Goreti Oreja Mitxelenak. Goreti, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zertan dabiltza? Soziolinguistika klusterra 2004an sortu zen. Eta orduztik, euskararen berreskurapen eta normalizazio prozesuan dabiltza lanean. Eta egun bazkide asko dituzte. Ezakititzan Euskaltzaindia, UEMA, Eluiar, hainbat herritako udalak, ikastolen elkarteak, unibertsitateak. Eta egitasmoei dagokienez, euskara bizi berritzeko erronkak erantzuten dien 11 egitasmo dituzte. Izan ikerketak, hitzaldiak ere ematen dituzte. Eta horien artean, Euskal Herrian gauzatzen diren hizkuntzen erabileraren kale neurketak egiten dituzte. Badira urte batzu gainera Goreti, neurketa horiek egiten dabiltzala, ez da? Bai, lehenengoa 1989an egin zen. Eta 2021an egin zuten azkena, 8. edizioaren landalana, eta beraz ikerketa hauek kaleko erabileraren bilakaera erakusten digute. 2021ko irailean eta urrian 153 udalerritako kaleetan 580.000 solaskideren elkarrezketak behatu dira. Eta horretarako 336 neurtzaile aritu dira lanean. Eta gaurkoan, neurtzaile horitako bat daukazue parean, ze ni lanean aritu nintzen proiektu honetan. Sorpresa! Eta gure egitekoa zen, espazio irekietan solasean ari zirenen elkarrezketen hizkuntza jasotzea. Eta horretarako, mugikorreko aplikazio bat genuen. Eta, hemen daukat argazki bat, ikusi nahi baduzte, baina entzuleentzako deskribatuko dugu nola funtzionatzen duen aplikazio honek. Nolabaiteko taula bat bezala zen, eta bi alor desberdin zeuden, batetik generoa eta bestetik adina. Orduan, klasifikatzen zen aurrak, gazteak 15-24 urte bitartekoak, heldu gazteak 25-44, heldu nagusiak 45-64 eta azkenik adinekoak, 65-tik gorakoak. Orduan, gure egitekoa zen, kaletik paseatzea, normalean bikoteka izaten zen, eta belarria jartzea jendearen elkarrezketetan. Baina disimulatuz, noski. Orduan, adibidez, zue 3 zaudete kaletik paseoan, ni pasatzen naiz albotik, eta entzuten dut, euskeraz ari dira. Dira 3 heldu gazte, 2 gizon, 1 emakumea, eta euskeraz ari dira. Eta orduan, zuzoaz, datu horiek gehitzen, eta gero beraiek datu horiekin, estadistikak eta berain ikerketak egiten dituzte.
Ez hau kuskusero baten ametsa da. Esango nuke. Kaletik joatea besteen elkarrizketak entzuten? Bueno, nik hori egiten dut aplikazioi gabe ere. Baina ez dain erresa, badirudi erresa dela, eta bilagun badira erresa da, baina, klaro, 15 pertsonako talde bat bada, bat telefonoz, bestea txakurrarekin, eta bat euskeraz, bestea gaztelaniaz, eta bestea frantsesez ari bada, klaro, disimulatu egin behar duzu, eta ez da ematen duen bezain erresa. Egindako lanari esker, udalerrietan jadanik emaitzen aurkezpenak egiten ari dira, saterako gaur sakanan izango dira, bihar Hernanin eta Galdakaon, eta hurrengoa urriaren 13an izango da Txorierrin. Baina, kontua kontu, jadanik aurkeztu dituzten udalerrien emaitzak ekarri dizkizuet, zer esan nahikoa ematen dutelako. Ados, konta iguzu, beraz, zein diren lehen ondorioiek edo ze atera den egindako kuskusero lan horietatik? Esaterako, Amasa Bilabona, hartzen badugu aztergai, euskaraz, 151,5 egiten du kalean, gaztelaniaz 153,8 eta, geratzen den beste zati hori beste hizkuntzak dira, izan frantsesa, arabiarra edo dena delako. Beste bat, jarriko dizuet adibidetzat, Antzuola esaterako, zenbat esango zenukete dela euskeraz egiten dutenen kopurua. Non dago Jon Liz? Jon Liz, aber txatean, idatzi txatean. Idatzi txatean, Jon Liz. Idatzi, Jon Liz. Nik esan nuke 54. Nik 70 gora. 71. Esken irarpegiek pistak ematen dituzte. Antzuelan 160,5 egiten dut euskeraz. 70,5 goiurintzako. Saria, kroketak goiuri patzeitu. Zer sari klase da hori? Ez du esan sariaren norantzkoa zeintzen? Segidu. Datu positiboagoak. Azpeitia. Zemat uste duzu, Pista bat eman diguzu, positiboagoak esan duzu. Horrek esan nahi du. 74. 78. 72. 86. Wow. Azpeitiarra gasarreteko zizkigu. Jode, Azpeitia. Gora zuek. Gora zuek. Eta datu kezkagarrienak hiriburuetan gertatu dira, esaterako Bilbon. Botazuen apustua. 13. 8. Nik ez dut esango ze badakit. Goizean txibatu diot. 103,5. Hori za posible, bai? 181,8 gaztelaniaz egiten omen dute. Bai, enituen oso datu altuak espero, baino hain baxuak. Ja, hain baxuak ere ez. Wow. Venga, maiguzu datu baikorra goren bat pixkatu erekatzeko, ze tristetzen ari gara. Oi, jartzun. Zenbat esango zenukete? 78. Gaur oso 78 sentitzen ez. Oi hartzunen gehi igual. 78. Nik 70 marra esango et. Oi hartzunen ez 58. Goiuri aida, gore tiren orpegek ikusten. 153,3. Erdia baino gehiago da, baina hala ere datuak kezkagarriak dira, Eta, Euskal Herri oso hartzen badugu ardatz, euskararen erabilera mailari dagokionez lurraldeak 3 multzotan sailka daitezke. Gipuzkoan hitz egiten da gehien, 131arekin, hurrengo postuan kokatzen da Bizkaia, 9 erabilerarekin, eta 5 edo 6 inguruko erabilera maila dago Araban, Nafarroa Garaian eta Ipar Euskal Herrian. Alare, azken honetan, Ipar Euskal Herrian, berazko joera ikusi da 1987 urtetik.
Gipuzkoan ere azken 10 urteetan joera beherakorra sumatu da. Eta nunbait egin du goruntz? Bai, Araban goranzko joera behatu da azken 10 urteetan. Euskal Herriko egoera osotasunen aztertuz gero oroar euskeraren presentziak ez duela aldaketa nabarmenik izan ikus dezakegu. Ez da presentziarik galdu kalean, are gehiago 1989 garren urtetik ona 1,8 puntu egin du gora euskararen kalera bilerak. Beraz, zerbait bada, baina nahiko gutxi dela pentsatzen dut nik. Betiko hausnarketa da ez, ezagutzak gora egin duen kopuru horrekin alderatuzkero erabilerak oso gutxi egin duela gora. Bai, eta gero errealitate ezberdinak ez, gu nire kasuan herri txiki batean bizita, oso ingurun euskaldunean bizi garela iruditzen zaigu, baina gero zaplastekoak hor datoz ez, goretik aipatu ditu nahin bat datu ikusita, eta kezkagarria bereziki, hirigune handi hoietakoak beraz, eta zuk esan duzunarekin bat gauza bada ezagutza igotzea, eta gero erabilera azkenan datuak ez, hainbestek ezagutzen du euskara, bai, baina gero horren isla ikusten da kalean, ez dagoela. I can be careful or very tough. I am a ninja, sometimes I'm hawk. Zaplastekoa horte daukagu, nik usteet nahiko garbi geratu dela euskeraren egoera zein den, eta, ondorioz, ezagutza eta erabilpena bermatuko duten euskara planak behar ditugu, eta, soziolinguistika klusterra horretan ari da, beraz, gehiago jakin nahi baduztue, beraien webgunean informazio asko dago, eta agian datorren hizkuntza erabileraren behaketan, zuek hartu dezakezue parte. Kuskusiro lanetan esan duzu? Tira, horrengo datuek zerbait hobexiagoa esaten diguten, baina egia da, egoera nahiko kezkagarria ere badela. Eiraren musikarekin, Revolutionary Brothers eta Iderren arteko elkarlan honekin egingo dugu aurrera. Eskerrik asko Goreti. Zuei. Zerdi patxetan hemen, bularrirekia ozen, melodi haua besten, eskena tokia zapaltzen, aldudan beti holtzetan, edo bentxegu aretoetan, jainko sadut zainetan, zuk ere duzu zuretan, itxasargia portuan, urtragoa besa mortuan, horraztu gabekoa datxa, zuzentzeko beharrik inoiz izan ez duna katxa, pintzelka da oialean, maitalen sukarra zalean, senda belarren aldena, eira da nire izena. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Laster naiz irratian. We don't say. ¡Hola, Anuel! Que sepáis que los padres son los reyes. Municipales y otras más también poniendo denuncias. ¿Quién tenemos la razón? We say salamala. Saio berri baten estreinaldia. Kaixo, tesandon egin naiz, eta zarramarrakoek gonbidatu naute, ezakit zertara, zerbaitera. Orduan, mesedez eskatu behar dizuet ez ikusteko. Eta batez ere ez utzi gurasoi ikusten, ze lotxa.
Haupa, kaixo, Jon Iraola naiz eta hemendikan mezu bat helarazi nahi nizueke zamarrama edo zarramarra edo, programa simaurroi jarraitzen duzen guztioi. Hemen goien klikatu boteia eta utzi jarraitzeari emaiozue nire partez, bai? Agur bat eta aio! Hau bai, ni Aitor Bengotxean eta gonbidatu naute Zarramarra izeneko podcast batekoak behien programara. Pertsonaliki esango nizunez jarraitzeko, ze ez dakizarakaten hor eskuartian gaina izen horrekin Zarramarra, ez dakit. Jaun Andre Maiteok, ez dakit entzuteko modukoa izango den, baina bai, laster naiz irratian. Zarramarra. Arratsaldeko 5 iaia minutu bate berandu, baina bagoaz gure estudio zentraletara naiz irratiaren erredakziora. Egoi Belategi lankide antxe baitugu azken ordua kontatzeko. Egoi Belategi, arratsaldeon. Arratsaldeon ekipo, arratsaldeon bigarren kafeako entzule, 5 ditugu. Bostak eta minutu bat esango dugu, hori bai arratsaldeko azken ordukoa da. Estatuko biktimen berdintasunerako aldarrikapena Nafarroako parlamentura eraman duela gaurkoan Foro Sozialak. Estatuaren biktimak asimetriatik berdintasunera atu izenburua aipatu txostenak, eta Unai Ugalde Nafarroako parlamentuko presidenteak jaso du gaurkoan. Dokumentuan gutxiespen egoera jasaten jarraitzen duten biktimen erreklamazioak jasotzen dira. Biktima guztiek aitorpen berbera merezi dutela berretsi du Foro Sozial Iraunkorreko Espeiri Artek. Estatuaren biktimen testigantzei eta esperientziei publikoki ematen zaien tratamendu desorekatuarekin amaitzea. Biktima guztiak aitortzea, kategoriarik eta diskriminaziorik gabe. Permisa honetan oinarrituta. Urraketa bera, aitortza bera. Goizean jakin dugu bestalde, PSOE eta Unidas Podemosek Estatu Espainiarreko aurrekontuen inguruko akordioa lortu dutela aste hartunetako ministroen kontseiluan, onartu da jada 2023rako egitasmoa, eta esan behar, gure alderdi begira EH Bilduk eta EAJak negoziatzeko borondatea agertu dutela dagoeneko. EH Bilduk azaldu du negoziatzeko borondatea eta prestutasuna izango duela egungo krisi energetiko, ekonomiko eta sozialari aurregiteko. Hori bai, aurrekontuak neurri sozialak lehenestea eta Euskal Herriarentzako gako diren arloak barne hartzea espero dutela azaldu du Kongresuko bozeramale Mertxe Izpuruak. Printzipioz badute horrelako ikuspegi soziala eta orain espero duguna da neurri horiek edo espiritu hori nolabait konkretatu edo gauzatu dedila politika sozialetan eta baita ere gure aldetik euskaldunei unura ekarriko dieten neurriekin, ez? EAJak beradetik kontu berrien negoziazioan itun berri bat lortzeko joera handiena agertu du prestutasuna beraz eta Euskal Autonomia Erkidegoko eta Nafarroako herritarren egunerokoa hobetzea izango du helburua aipatu dutenez, baina hori bai Pedro Sánchezen gobernuari egiteke dauden akordioak betetzeko borondate politikoa eskatu dio. Lanarloan azken aipamentxoa astean 32 ordu lan egitea soldata gabe horixe delako labek Volkswagen Nafarroako Nafarroan aurreikusten den plantillaren berregituraketari aurregiteko azken proposamena sindikatuaren arabera neurri honek landaben soilik beharrezko egunetan irekitzea albidetuko du eta baita produkzioa mantentzea. Lantokiaren bideragarritasuna eta plantilla mantentzea du helburu laben proposamenak. Asier Calderón industria arloko ordezkaria da. 32 orduko lanastearena, nun etzen egonen inongo soldata jaitsirarikan, mantenduko zen soldata, lanaldi murrizketa horren barrenin. Sindikatu abertzaleak proposatu du lanorduak gutxitzea, astean 32 orduren baliokide, urtean 216 eguneko banakako lanalditik 173 eguneko lanaldira igarotzea, hori bai, soldata galerari gabe.
Arratsaldeko 5:04, esango dugu baita ere errepidetara begira, bidelanak izango direla gaur gauean, AP78an Bilbotik gertu, eta zehazki Bilborako noranzuan 5,5 kilometrotik 0 kilometrora Arrigorriaga eta Buiartean. Gainerakoan, honetan, lasaitasuna nagusi Euskal Errepide sarean. 5:04, hauxe dena momentuz konexia berreskuratzen du bigarren kafeak eta informazio gehiago 6:00 aurrera informazioaren ariaren 3. edizioan. Naiz irratia. Eskerrik asko Goibelategi lankideari, esan da bezala, arratsaldeko 6:00 informazio gehiago hemen Naiz irratian, baina guk orain beste giro batzuetara bidaiatu behar dugu. Bidaia kurioso xamarrera gainera. Irailaren 6an bete ziren 500 urte, Elkanok eta bere espedizio kideek munduari bira eman eta Kadizko Sanlúcar de Barramedara iritsi zirenetik. Orduko ura modu berezian gogoratu da urten, Elkanoren jaioterria den Gipuzkoako Getaria herrian 4 urtean behin egin izan den lehorreratzearen antzezpen berezia egin zuten irailaren 6an bertan, eta Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan ere jaiegun izendatu zen, mundu bira osatu zuten egunaren 500. urte mugau, baina gaurkoan, ez gara hortik joango, ez dugu hortik jarraituko, beste bidezidor batean sartuko gara, eta Getaria abia puntu eta helmuga izan dituen bizikleta bideian baten bueltan Ander Izagirrek idatzi duen liburuaren inguruan ariko gara. Hain zuzen ere, Vuelta al País de Elkano liburua idatzi du Izagirrek, eta Elkanoren izena loratzea baino akaso, ez dakit, barrura begirako ariketa bat gehiago ere baden liburua da. Bidaia horretan jasotako testigantzekin eta ezaguturiko istorioekin, Euskaldunok gure izaera mantentzeko herri itxi bat izan ginenaren usteak gutxienez, zalantzan jartzen duen liburua da, eta gaur arratsaldeko 7:00, hau da, hemendik 2 ordu eskasera, Tolosako topiken aurkeztuko du liburua, Josu Iztuetarekin batera. Horren aurretik, tartetxo bat egin digu hemen bigarren kafeko laborategira hurbiltzeko, eta hementxe dugu, Vuelta al País de Elkano liburuaren egilea. Arratsaldeon eta ongi etorri, Ander. Kaixo, zer moduz zaudete? Gu ondo, zu bisitan jasota beti ondo. Bai, bueno, hemen kafeak ere buelta asko eman ditu munduan, onaino iristeko, Egia esan, noizbait inorki galdetu digu kilometro zeroko kafearen inguruan, eta kafea kilometro zeroko Euskal Herrian hartzean nahiko komplikatua da. Baina tira, hau, beste batean aztertzeko modukoa da, baina bai, buk ere bueltak ematen ditugu kafeak bezala. Bueno, Ander, lehen egunak ditu liburuak kalean, aurkezpen ekitaldiak, bat eta beste, zer moduzko harrera ari da izaten lehen egun hauetan? Ondo, etxean jokatzen ari gara orain, Donostian, Tolosan, eta orain arte ezaguna lagunak eta hurbiltzen dira, baina hasi da liburua irakurtzen jendea, eta, ez dakit, hasiko naiz komentarioak eta jasotzen, baina normalean egileari zuzentzen zaizkiona dira gauza honak esateko normalean orduan ez dakit oso fidagarria den. Akaso zeharkako komentarioak entzute hau, ez beste norbaiti egin dizkionak? Bai, eta grazia egin dit adibidez batzuk asaldatu direla sare sozialetan eta Elkano karekin idatzi dudalako gaztelerazko liburu batean, eta horrek grazia handia egiten diz, ez dute liburu ere ireki ez, baina horrek ja asaldatzen ditu batzuk, eta nik esplikatzen du zergatik egiten dudan horrela, eta grazioso da, adibidez jendeak uste du Magallanes deitzen zela, eta bera bizena portugesez Magalla esan, gero aldatu zena, beraz izenekin saltza handiak egoten dira, baina batzuk, ja aldez aurretik badaukate bere iritzia eginda, eta ez dute liburua irekitzeko beharrik ere iritzia izateko. Ander, esan liteke hainbat mito ere iztera datorrela, Vuelta al País de Elkano liburua? Neurri batean, nik ez eta zer deskurritu ezer berririk, baina bai egia da, nik, mundu bira horren aitzakian egin nahi izan dudana da gaur egungo gizartea, nondi datorren ikusi, eta nolakoak izan diren gure arbasoak, eta egia da badagoela lehen aipatu duzun mito hori herri itxi batena, Euskalduna beti ez dakit gotortuta bizi izan balira bezala, eta horri esker mantendu dugu gure kultura, hizkuntza eta bar. Eta nik gogoan dut, Mertxe Urteaga arkeologarekin, erromatarren garaian aditua den Urteagarekin, berak nola esplikatzen zuen, Orain dela 2000 urte ere, erromatarrak hona etorri ziren,
eta orduko, Euskal Herritarrak, Euskaldunak, Euskalo zer ziren haiek, horri integratuta bizi zirela eta horri esker bizi iraun zutela. Beste herri asko desagertu egin ziren, hemen ez zuten, hau etzen izan Asterixen herriska hori, ez? Hau izan zen, bere garaiko dinamiketan parte hartu zuen herri bat, eta, erromatarren kontra izan ordez, erromatarrei esker iraun zutela entzuteak niri sorpresa handia eman zian, eta, arioitatik hasi nintzen tiraka. Beraz, ez dakit, nekazari edo baserritar arlote bezala irudikatu izan gaituzte noiz edo noiz, hortik gutxi, eta bazuk esan duzuna ez, erromatarrekin, beraiekin egote horrek, albidetu izan du akaso, hizkuntza eta kulturak eta irautea. Nik historiak erakusten duena da, gizarte hau bere garaian, bakoitza bere garaian beti egon dela txertatuta momentu hortako dinamikatan, episodiorik argitsuenetan eta ilunenetan ere bai, ez? Eta esplorazioetan eta konkistetan eta imperioak etorri dira ona eta kolonizatu dute eskualde hau eta hemengoek ere parte hartu dute beste imperio batzuk zabaltzen beste kontinente batzuetan. Eta harremana oso ondia izan da beti kanpokoekin eta kultura nasketak eta ez? Eta oso adibide deigarriak daude eta sorpresak eta batzuk oso divertigarriak, ez dakit bat esateko. Euskal Kostan, arrantzaren industrian lan egin zuen izen abizenekin ezagutzen dugun lehenengo persona, segurazki, orain dela 2000 urteko Afrikar beltz bat zen. Esklabu bat, erromatarren garaian, esklabo liberto bat, Lapurdiko Getarian agertzen da bere izena marmorezko plaka batean, Zetaria edo Ketari batean, arrain salsa eta egiten zuten horietako batean, Caius Julius Niger esaten du, esklabu liberatu bat naiz, Niger beltza. Beraz, orain dela 2000 urte, hemen Euskal Kostaldeko arrantza industrian lan egiten zuen lehenengo izena bizendun pertsona hori beltza zen, orain dela 2000 urte, ez? Nahastuta zoden, noski, garaiko globalizazio, astapenetako globalizazio horretan. Eta askotan ez, aipatu dituzu konkistak eta esplorazio ezberdinetan eta egin edo lortu den horretatik ona edo atera ondorio ona bakarrik kontatu zaizkigu egintzenetik kontatu litekena edo ona dena bakarrik eta hor badago beste alde ezkutu bat ezagutzea gehiago kostatzen dena edo zailagoa dena. Noski hor gure alfombren azpietan izkutatuko gauza asko, adibidez nik ez nekien Endaian badago beltzenia izeneko gauzo bat, Urruñan badago beltzenia ere deitzen den etxe bat, etxe elegante bat, Airbnb olako plataforma batean alokatu daitekena, nahiko garesti aste bat pasatzeko. Beltzenia horren izena, angertu badago alako ziega bat, eta, Don Iban Eloizuneko senyoritoietako batek esklauak erosten zituelako Afrikan, gero Ameriketara bialtzeko, bere negoziotara edo saltzeko, eta han izaten zituen itxita. Beraz, gure beltzeniak hor daude, eta ez dugu inoiz pentsatu, ez? Eta Don Iban Eloizunera bazoaz, erakutsiko dizute Maison Louis 14 ura, familia honen jabegoa dena, eta gloria kontatuko izkizute, baina ez dizute episodioa kontatuko, ez? Aipatu dugu, liburuaren izenburua, Vuelta al País de Elkano, bizikletaz egindako bidaia batean oinarrituta dagoela, 18 etapa uste dut Oker Espanago gutxi gora bera izan direla, eta etapa horietako batean, edo geldiuneetan, elkarrizketa ezberdinak, hizketaldi ezberdinak, historio ezberdinak ezagutzeko modua izan duzue. Niretzat liburu honen, niri gehien inporta zaidana liburu honetan da, nirekin nor etorri den, ez? Ni saiatu naiz beti gure paisaiak eta historiak ezagutzen adituen begietatik, eta oso anitzak diren adituak, ez? Mertxe Urteaga arkeologa aipatu dut, baina badago ez dakit Andoni Luis Aduri sukaldaria, edo Itxaro Borda idazlea, edo mehatzetan aditua den norbait, futbolistak daude, Txillida dago, ez dakit, baserria igartu beiti, nerekin oso jende interesgarria etorri da, ez? Eta ustez nik ondo ezagutzen duan herrialde batean, nire herrialdea delako, deskubritu dizkiate gauza asko. 21. mendeko liburu bat da esan nahi dut, ez da orain dela 5 urteko historia liburua da. Gaur egungo esplorazioak, bilaketak, kultura nasketak, muga, bidasoako muga, horri buruzara idatzi dut, ez? Hor bizitza galtzen duten gazte afrikarroien inguruan, eta bar. Eta aipatu dugu duela 500 urteko historioa, kontakizuna daudela, gaur egunekoak ere bai, uztartze lan hori nola bideratu duzu? Oso erakargarria egin zait, ze oihartzun bereziak daude, ez? Ustez guretzat, guk pentsatzen dugu, globalizazioa eta kultura nasketa orain asmatu direla, edo guk bizi dugula, baina
konturatzen zarenean, orain dela 5 urteko gizarte hartan, nola zebiltzen munduan zehar, orduan gertatutako gauza asko, gaur egun beste modu batera, baina errepikatzen dira, ez? Oihartzun hori bilatzen saiatu naiz beti, ez? Lehen aipatu dut esklabu beltz, erromatarren garaiko esklabu libertu beltz hori, nibili nintzen ondarrun elkarrizketatzen, orain dela 30 urte edo, arrantza egitera etorri zen, lehenengo Senegaldarra segurazki izango zena, ez? Musati hor, ondarrun bizi dena. Claro, Afrikarrak bazeuden garai hartan Euskal Kostaldean, gure garaian ere etorri dira, arrantzan lan egitera, beraz errepikatzen diren historiak dira, 500 edo 2000 urte pasata. Beraz, iruditzen zaigu denbora asko pasa dela, gauzak asko aldatu dira, baina oinarrian badira, ez? Gauzak oraindik ere mantentzen direnak. Gauzak asko aldatu dira noski, baina kanpora joateko grin hori, segurazki, hemen, ez dakit, Isurialde Atlantikoko Euskal Herri honetan, beste remediorik etzeolako itsasora jo zuten, eta oso goiz eta oso urruti zabaldu ziren, eta Ameriketaraino, hasieran Europa iparraldera, Atlantikora, gero Afrikara. Guk uste duguna, baina askoz ere gizarte konplexu eta globalizatuagoa zen garai batean, ez? Zumaian badago 1500 piko garren urtean agiri bat esaten duena herriontako biztanleak dira munduan zehar ibiltzen diren jendia, eta herri batzuetan ezin zuten udalbilera egin zinegotzien edo garai hartako karguen gehiengoa baleak izatzera joan zirelako, eta ezin zuten elkartu dena kanpoan zeudelako. Oso gizarte bidaiaria eta nahastua izan da. Ez dakit niri aurten Elkanoren mundubiraren 500. urteurren naudela eta akaso beste urteetan lehorreratzea 4 urtez behin egin izan du da, baina akaso sekula baino gehiago hitz egin da gaiaren inguruan baketariatik kanpo eta gaiaz behin ere aritu ez garenok akaso horreztatzera hitz egin dugu, ez dakit, lagun artean, etxekoekin, dana delakoekin. Nik somatu nire inguruan, alako, ez dakit, errezelo puntu bat, bai sekula inori entzun ez dana, lehen aipatu duguna, ez? Elkanoren mundu bira, sekulako egin zuten, baina bidean egin zituzten haien inguruko errezeloa inoiz baino gehiago, inoiz baino presenteago somatu dut aurten. Bai, niri uste dut horretarako bali behar dutela urte urren borobila hauek, ez? Historia, errepasatzeko, zalantzan jartzeko, episodio ilunak ere kontatzeko noski, eta niri deigarria iruditzen zait, Elkanori buruz personaje bezala oso gauza gutxi dakigu. Eta gero, kuriosoa nola, erabat kontrajarriak diren diskursoak eusteko erabili izan den figura hori. Elkano izan daiteke, Kriston Txiripa izan zuen marinel bat, eta meritua Magallanesen izan zen, naiz eta bidean hil. Gero bihurtu zuten figura imperial bat, nazionalismo espainiarrak ere bihurtu zuen alako heroi bat. Bere bizitzako datuak falseatu zituzten gloria imperial horietan enkajatzeko, adibidez, Orango batailan egon zela esateko, eta gero gezurro edo faltsukeria horiek ere onartu izan dituzte kontrakoa leporatzeko, ez? Imperioaren zea bat izan zela, eta genozidioetan parte hartu zuela. Azkenean, Elkanok balio du iaia dozein diskurso eusteko, eta nik uste dut, izan behar dugula, zorrotzago, eta, aztertu personaje hori, garai hartako gizartean ze gauza gertatzen ziren, bidai horretan gauza itxusia gertatu ziren noski, beraiek kontatutakoak, eta horri buruz hitz egin behar dugu. Orain, ez dakit, pasada eroiei alako estatuak egiteko garaia, orain estatu horiek zalantzan jarri behar dira, eta, baina modu kritikoan ere batzutan erratzegi botatzen ditugu lau topiko hori helduta, ez? Orduan, momentu oso da gogoeta egiteko, eta nik gogoetaren kalidadea estimatzen dut, ez eslogan huts batekin, alde batera edo bestera jokatzea ez. Hor gero bada ez, azkenean mundu bira bat egin zuten, tengabe aurrera joan ziren, baina abia puntu berrera itzuli ziren azkenean. Hori ere bada. Oso idea iraultzailea da hori, ez? Pentsatzen hasita, eta aurrera segi, eta azkenean iritsiko zera abiatu zaren puntura. Hori gure zentzuen kontrako zerbait da. Eta gero bada beste zerbait, niri asko gustatzen zaidana. Mundu bira egitea zitzaien burutik pasa. Hori ez zen asmoa. Asmoa zen Moluketara iritsi, espeziak erosi eta buelta. Magallanesi inoiz ez zitzaien burutik pasa munduari buelta emagartzionik. Hori izan zen, ia dena gaizki atera zitzaielako, ez zutelako beste remediorik izan, eta Elkanok erabaki zuen, bere marinelei portzierto galdetuta, eta botazio bat eginda, jarraituko dugu mendebaldera, Portugaldarren eremuan sartuko gara, harrapatzen bagaituzte, kartzelera bialiko gaituzte, edo ejekutatuko gaituzte. Esan nahi dut, munduari bira, hain handi eta epiko hori, azkenean izan zen,
frakaso baten, porrot baten aurrean, ala nola bilatutako soluzio bat, iaia txapuza bat edo petatxo bat, ez da hori, jode, ondorio nahiko lasaigarria iruditzen zait, igual munduko gauzarikola meritu gehiena dituztenak, batzutan etortzen dira hankasartzetatik edo gaizki planeatutako gauzetatik. Eta gero gauza nola kontatzen diren, ez? Orain balentri ikaragarri bat bezala kontatzen zaigu, baina ia frakaso bat izan zenaren ikuspuntu horretatik kontatuta, gauza beste erabateko itxura bat hartzen du. Eta aldi berean oso deigarria da, nolako gaitasuna zuten eusteko, ez? Bidaiaren erlatoa benetan ikaragarria da, osea, nola pasatzen dituzten asteak eta hilabeteak itsasoan, ja janik gabe, arratea jaten harrapatzen bat zuten, eta, 18 bueltatu ziren, gero beste 13 tola, baina garai hartan nik uste dut bizitzari beste balio bat ere emango ziotela, ze jende atxetik abiatzen zen, familiari agurre esan da, segurazki, igual beste inoiz ez zutela ikusiko jakinda edo pentsatuta, eta 3 urte pasatzen zituzten kanpoan, etxekoak ez zuten notiziari jasotzen, gehienak bidean hil ziren, gu ez dakit ez gaude prestolako arriskuak hartzeko, ez? Beste gizarte bat zen, beste espiritu bat izango zuten, guretzat, benetan horretan arrotzak egiten zaizkigu personaje horiek. Eta hor, liburuan, ez dugu spoiler handirik egingo noski, entzuleak irakur dezala liburuan noski, baina lehen espeziak aipatu dituzu, eta hor, liburuan aipatu duzu, historia ezberdinak, elkarrizketa ezberdinak ere aipatzen direla, jende ezberdinarekin egindako elkarrizketak, eta Andoni Luis Aduriz sukaldariarekin, justu horretaz espezien inguruan, ez da zertara joan zirenaren inguruan ari zarete. Bai, eta nik aitortu badut, liburu honetan, neuzkala prejuizio batzuk, hau zen horietako bat, nik sukaldariak hasten direnean diskursoak egiten, batzutan pentsatzen du, oso sukaldari honak izango dira, baina batzutan gehiagizko balioa ematen diegu gizarte honetan, ez, diskurso hiei, eta orduan joan nintzen, errezelo pixka batekin honek ze kontatuko didan, baina nik proposatu nion Adurizi, esan nion, munduari buelta eman zioten espezien bila. Espeziak oso garesti ordaintzen zirelako, eta horrela finantzatu zuten bidaia, ez? Espeziak ziren, ez janaria konserbatzeko, horretarako batzegoen gatza. Ekarri nahi zituzten, janariari beste zapore berriak emateko. Hau da, plazerangatik. Plazera oso motore indartsua da. Eta horri buruz hitz egin nahi nuen, lan hori egiten duen norbaitekin, Adurizekin. Eta berak oso gogoeta interesgarriak egiten zituen nola plazerrak, eta baita ere, berak esaten zuen, banidadeak ez, edo, handi nahi izan horrek nola bultzatzen duen jendea, berak esaten zian, nire jatetxera oso garestia da, eta ona jende asko etortzen da, nolabait esateko, nik hau egin dezaket, jende gehienak ezin duena, ez? Esklusibidade hori. Garai hartan ere, niretzat deigarria da, munduari bira emateko erregaia edo konbustible hori izatea, bai plazerra eta bai arrokeria hori, ez? Giza pasioak dira, eta horrek bultzatu zuen bidai hori azkenean. Izan liteke liburua irakurtzea izan ginenagatik gaur egun garenerako bidaia edo ariketa bat izan litekela? Bai, nik hori egin nahi nuen, ez? Nundik gatozen ulertu, orain dela 5 urteko gizarte hori nolakoa zen ulertzen saiatu. Elkano figura bezala bago jende asko ikertu duena, kritika egiteko aukera izan dute adituek, baina nik inguruari erreparatu dio gehiago, gizarte hori nolakoa zen, eta zertan aritzen ziren, gugandik oso desberdinak ziren, eta guk orain etxe aurrean dauzkagu Afrikarrak pasatzen gero bidasoan itotzen direnak batzuk, gu ere kontaktuan gaude beste errealitate askorekin, gure gizarte asko aldatu da urte gutxitan, gu zertan gaude, zeintzu dira gure kezkak, Euskaldunak itsasoan, gaur egun ez da izango baleak ehizatzen dabilen gizon bizardun bat, baina igual izango da Artikoan ikerketak egiten ari den neska gazte bat, Norvegian bizi dena, eta kriston historia dauzkana, ez? Gure irudia ere aldatzen da. Eta hor dituzun galdera hoiei, erantzun bat emateko aukera izan duzu egin dituzun bidai honetako elkarrizketa horietan? Liburu osoak osatzen dualako erantzun global bat, ez? Baina, nolabait laburbiltzeko, lehen, ez dakit, jendeak gizarteak bilatzen zuen, gauza puroa izatea oso gauza ona zen, ez? Gu gara hemen nahastu gabekoak eta benetan autentikoak eta guk orain beste zerbait
estimatzen dugu, eta nik uste horretara jo dudala. Bueno, gu oso nahaztutako jendea izan gera, leku askotatik etorri den jendeak ekarri dizkigu gauzak, guk eraman ditugu beste leku batzuetara, onak eta txarrak, oso konektatuta gaude, eta nik uste dut hori, bueno, balio positiboa dela, ez? Ta nik, bueno, azken finean hor da, etengabe errepikatzen den ideia bat liburuan hori da, hemen etengabe ari garela kontaktuan beste herri batzuekin eta beste kultura batzuekin. Esan dugu, arratsaldeko 7:00, hemendik ordu terdi eskasera, Tolosako topik aretoan, liburuaren aurkezpen saio bat egingo duzuela Josu Iztuetarekin, ez dakit, liburuaren aurkezpen bat edo lagunarteko solasaldi bazer izango den gehiago? Bueno, bizikleta bidaia egin genuenean iaz, Josu Iztuetak, Garbine Mendizabalek, Ane Miren Mirailesek, Jon Irurtzunek eta Naila Jornatek egin genuen bidai hori, ez? Pixkat nik gero erabili nuena ari bezala orduan. Bai, gainera, bueno, Josu Iztueta bidaiari haundia da, munduan ere Elkanok baino kilometro gehiago egingo zituen segurazki honezkero. Bidaiaren inguruan ere aritu zen, hemen gurean, kontatu zizkigun gauzatxo batzu, Ni honan ator Josurekin hitz egitera, eta, bueno, berak segurazki, bueno, holako esaten dugu, ez bera izango da orain kapitaina ban, segurazki matxinatuko dena ere bai, beti biltzen zaitola zirikatzen, eta botako zerbait, bai, baina ondo pasatzen dugu normalean Josurekin. Ederki, Ander Izagirre, Vuelta al País de Elkano liburuaren egilea, mila esker gaurkoan bigarren kafera hurbiltzagatik, eta lehen aipatu dituzun irakurleen iritzi horiek, behintzat aldekoak edo kontrakoak, baina behintzat sintzeroak diren, eta hori eskertuko duzu gehien. Eskerrik asko. Zuei, ondo pasa. Eskerrik asko, Ander. Bueno, esan du Ander Izagirrek plazerra oso motor garrantzitsua dela, eta guk haren entrevistaren plazerrarekin motorra martxan jarriko dugu, ze orainik azken 35 minutu hauetan bertsoen inguruan aritu behar dugu, eta metabertsoen inguruan. Markatu dugu Juri, baina honek merezi du. Eta beste bat. Ema puxtarri dia bai. Bi kroketa. Vale. Kantuaren ostean, aritu behar dugu bertsolaritzaren inguruan. Gaur erabaki dugu, atzoko bideari jarraipen eman eta final nagusira bitartean, egunero, bertso bat ekarriko dizuegula eta horren inguruko, gaiaren inguruko osnarketatxoa ere plazaratuko dugula. 5:27 minutu izango dira, 2 segundo barru, Naiz Irratian zarete, bigarren kafean. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian, bigarren kafea. Bagoaz aurrera, arratsaldeko 5:28 minutu esan da bezala, eta metabertsoetaz aritu baino lehen gure bertsoetaz aritu behar dugu. Eta Goiuri gaur ere aukeratu duzu, bertso bat, ganbara giroan ibiliko gara gaur ere. Bai, errepikatu egingo dugu. Eta gaia ere, gai jartzailearen gaia, gai berbera izango da. Hori da. Baina gero bertsolari bakoitzak heltzen dio, helduleku batetik gaiari eta Anela Bakarena da, entzungu duguna. Bai, eta gero pare bat gauza aipatuko ditugu, baina lehenengo entzun egingo dugu. Oso ondo, Anela Bakamaioz, Gotainen zuberoan, oker espanaiz larun batean izan zen bertso saioan, hauxe gai jartzaileak plazaratutakoa, atzo ere honen inguruan izan genuen Oiana Iguaranen bertsoa, eta ondoren Anela Bakaren bertso bera. Bertsoa badatore. Medikuaren konsultatik irten berri zara. Telefonoa sakelatik atera duzu. Kolore iluna hartzen du bizitzaren oianak.
ta nahi ez dena erakartzen, digu sarritan imanak. Azken aldian bizitza, dira mediku programak, noiz etorrita noiz joan, agintzen du kronogramak. Naiz eta gehienak diren, grista beltz kolore gamak, naiz ta ama izan diren nere inguruko danak. Nik ere ama izan nahian denbora asko daramat. Nik ere ama izan nahian denbora asko daramat. Anelabak entzuten jarraituko du, botaineko saioan larun batean. Gaurkoz enegarren aldiz, etorri naiz klinikara, ustez laguntza eskeni, behar zidan kontsultara. Orain artean izan dut, lagun bakartzat almohada, eta mamu bilakatu, zaizkit hain beste izara. Ama izan nahi nuen ta, bidean hainbeste traba. Gaur hemendik irtetean, telefonoak dardara. Amari esan baitio ta mona izango zara. Amari esan baitiot amona izango zara. Berak etzekien ezer, eta ez daki zer egin. Batzutan nekeza baita, dena saltzea hitzekin. Asko pozten naiz esan dit, ta disimulatu ezin. Aita ere pozik dago, biok gaude elkarrekin. Orain artean eginda, behar hainbeste alegin. Naizta ama bakar gisa, bide honi nion ekin. Urrengo kontsultetara etorri zaitez nirekin. Urrengo kontsultetara etorri zaitez nerekin.
pertso indartsu eta oso anitzetarako eman zuen gaiako juri. Bai, oso potentea atzo aipatu genuen Oiana Iguaran Anela Baka eta Nerea Ibarzabelek hiruek erabaki zutela, ordunalditik jotzea gaia eman zietenean eta esan bezala gaia izan zen medikuaren kontsultatik irten zara eta telefonoa sakeletik atera duzu. Baina Anela Bakak, ama bakar izatearen inguruan hitz egin zuen, prozesuaren inguruan, eta oso interesgarria iruditu zitzaigun ikustea nola hiruek naiz eta ardunaldia eduki ardatz, koitzak bere bidetik heldu zion, eta datu batzuk aipatzeko baliatuko dugu bertso hau, izan ere, azken datuen arabera, 2019 laukoiztu eginda, ugalketa lagundu bidez, bikotekiderik gabe ama izateko prozesua egin duten emakumeen kopurua Gipuzkoan. Beraz, handitzen doa. Eta, zaila da datuak zehatz-mehatz jakitea izan ere, Eustatek eta estadistikek ematen dizkiguten datuetan beti hitz egiten da ezkondu gabeko emakumeak, ezta? Familia ereduetan begiratzen hasi ezkero, familia biparentalak edo monoparentalak eta monoparentalen artean egoten den, desberdintasuna izaten da, hori, ezkondu gabe dauden emakumeak, baina, klaro, ezkondu gabe dauden emakumeak, ez dute zertan ama bakarra izan. Ulertzen didazue? Zakitu ondo ulertzen den. Nik edukizaket ume bat Julenekin, eta ez gaude ezkonduta, baina elkarrekin ume bat daukagu, eta hori ez da ama bakarra izatea. Naiz eta estadistiketan horrela agertzen den. Orduan datuak jakitea oso zaila da. Egoera horrek ere gero kustodia arazoak sortzen ditu, eta oraindik nahiko ezkontzaren menpe edo daude umen, tutoretzak edo jabetza ez dut esan nahi, baina bai, horregatik. Orduan, kasu honetan, Anela Bakak abesten zuen, bertxotan abesten zuen kasu honetan zen, erabaki pertsonaletik abiatuta ama bakarra izatarena, eta hori da, Gipuzkoan, azkeneko urteetan, laukoiztu egin den egoera. Datu asko ordea, intseminazioan lan egiten duten ospitalek emandako datuak dira, beraiek dakitelako gehien bat nolakoa den joera hori. Baina, esaten dute dela, handitzen doan familia eredu bakarra. Hau da, estatistikoki. Ez dakit, 3 semetik gora dituzen familiak lehen gehiago ziren orain baino. Seme bakarrak ere lehen gehiago ziren. Gehiago ziren orain baino. Handitzeko joera duen familia eredu bakarra hauxe da. Bazuk zure erabaki propioz ama bakarra izatarena. Eta hala ere, oso zaila da. Prozesuan trabak aipatzen zituen Anela Bakak eta Anela Bakak eta oso zaila da. Baina, begira datu kurioso hau. Frantziar estatuan, Suedian eta Islandian gehiengoa dira, ama bakarrak. 50%tik gora. Familia ereduen 50%tik gora? Bai. Wow. Ama bakarrak, beraz, esan bezala, joera gorantzkoa da, eta geroz eta gehiago ikusiko dugu. Dibidez ez daukazulako bikotekiderik, edo bazenuen bikotekidea eta berak ez du aita izan nahi, edo ama izan nahi, dana dalakoa, torden erabakitzen duzu, bakarrik izatea. Beste datu bat aipatzearren esaten dute gehienak 34 eta 40 urte bitarteko emakumeak direla, hau erabakitzen duten emakumeak, 34 eta 40, hor ez gaitu harritzen asko datuak, nik esango nuke harrigarriago izango litzatekela ez dakit 25 urtekin ja erabakitzen duzula, ez? Nik uste dut 25 urtekin pentsatzen duzula, ez dakizula ama izan nahi dezun edo ez, balin badakizu ama izan nahi dezula, agian, ez dakit, aurretik urte asko dauzkazu, ziurrenik oraindik ez dituzu ikasketak amaitu, geroz eta ikasketa luzago egiten baititugu. Prekarizazioak ez du laguntzen. Prekarizazioak ez du laguntzen, beraz, 34 eta 40 artean, eta datu honek ez du garrantzia handirik, baina bitxikeri bezala, gehienak, irakasleak eta erizainak izaten dira. Hau erabakitzen duten emakumeak. Hor beste hausnarketat egiteko dago, beraz? Hementxe beste egun batean egingo dugu hemen oposaketak eta
lanbide publikoa eta gauzaien inguran. Baina horixe, hortxe datu batzuk eta ez da plantxarra. Abenduaren 18 bitartean, uste dut egunero edo ia egunero aitzakia hartuko dugula bertso batetik abiatuta, gizarte errealitate bat jorratzeko, dantzeko, edo bertsoaz gozatzeko soilik hori ere aukera bat izango da. 20 minutu arratsaleko 6etarako eta bagoaz, Unai Elordi Hidalgo agurtzera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Whatever happened to your heroes, you can be free. Eta bertso txepelketatik pelota partidu batera egingo dugu, jauzi, ondo iruditzen zaizue? Bai. Hoxe baietz. Ondo, agian boxeo izango da gehiago, baina bueno ez. Boxeo zeiten beste gustatzen berez, pelota partida izango da. Pelota partidara gomen pelota baukau. Vale, botako dugu urrengo... Buruzburukoa. Buruzburuko pertsonaia, tori. Gaizki bote diot. Protagonistak, entzun. Alde batean, Mark Zuckerberg. Aha. Mark Zuckerberg dio, bere dirua guztia galtzeko prest dagoela, metabertsoaren baitan. Berak dio, diru asko gastatuko duela. Metabertsoan apostua egingo duela, berak uste duelako, horixe dela etorkizuna, hau da, errealitate areagotuko edo mundu virtualeko unibertsio. Pentsa, hain da ala, bere konpainiak Facebook izena edukitzatik, meta izena edukitzara pasa dela. Gainera onartu du, urrengo 4 eta 5 urteetan, diru galera izugarriak izango dituela, ze, klaro, metabertso ditxosozko honetara salto egiteko, hardware asko behar da, eta diru asko gastatuko duela horretan. Hori, alde batean. Wow, nola pilotatzen duen goiurik, hardware Eta beste aldean, Tim Cook, Apple konpainiako burua. Tim Cookek dio, berak hitza bera ere ez duela erabili nahi. Metabertsoa hitza etzaiola gustatzen, ez duela ulertzen, uste duela jendeak, ez duela ulertuko, eta ez dugula gizarteak ez duela nahi bizi mundu virtual batean. Esaten du, egian egun batzuetan, une batzuetan, ekstra bezala, metabertsoa ondo dagoela, baino ez metabertsoan bizitzeko. Beraz, esan du hitza bera ere ez zaiola gustatzen. Eta gaur Unai Elordi Hidalgok azaldu beharko dugu ea Mark Zuckerberg edo Tim Cook den aukerarik onena partida honetan. Arratsaldeon Unai. Arratsaldeon. Eta zeinen alde zaude? Eske oaitik hain naiz metabertso kontzeptukin flipatzen. Eta esango dizuet zergatik. Metak berez, hau interneten miratuet, metak esan nahi du zerbaitetik haratago jutea, orduan, esan nahiet, meta bertso hori ere bai, nik uste euskal kulturan eta bertso munduan beste aurrea pauso bat zango azan bezala, finala izaten da bezala, orduan, etorri zai burua eta galetu naiz guzti zerotuta, baina txorakeri guztieka aparte jarrita, meta bertso hitza nik uste dela oso potoloa, baina kez beterik dagoela irutzen zait, eta esplikatuko izu zergatik, bai. Kontua da, metabertsoa izatez kontzeptu badala, eta kontzeptu bat izateagatik bakarrik ja oso abstraktua izaten da, bai? Orduan, metabertsora goaz edo metabertsoan gaude? Ui. Bai? Eta esango detu haintxe bertan. Hau da, metabertsoa bera konsideratu egiteke nolabait digitala dan zerbait eta eskuragarri dagoena, bai? Orduan, Mark Zuckerberg sartzen duen... Eskerrak norbaitek ondo esan duen Facebookeko sortzailearen abizen. Gaizki esan. Bueno, Markoix deituko jo, Markoix. Markoixek, beak saldu nahi du metabersoa da zerbait inmersiboa, baina metabersoa izatez existitzen da. Hau da, eta gainea, esango izuet, gaur kafe hartzen nahi nitzela, esan dut, venga, ingo dugu mainguru bat, esateko bakoitzak ze pentsatzen metabersoa buruz. Eta azkeneko, ondoriok eta egiteunak hontatik izan die. Metabertsoa dago interneten, bai? Osea, aktibo digital guztiak edo kontenido digital guztia metabertsoan dago
bai? Baina metabertsoa berez da horrelako, ezagit, nebulosa bat, bai? Baina dago interneten, zen nik esaten nion. Orduan metabertsoa internet da. Bale, metabertsoa lehen hori izan ziberespazio, bai? Orduan, hortigoaz, ze hitz politiagoa bilatzen duen, emateko hau kriston handia izango da. Baina ikustet, hitz bezala dela, pixka bat pasatzea. Kontua da, guia metabertsoan gau da, entzuten nun lehengon Donostiko zinemaldiko Startup Challenge itzanen, entzutezun pertsona bat esaten Netflix metabertsoa da. Da esaten nun. A ber, guazen mundu honta etortzea. Poliki. Eta zergatik esatezun nahi. Kontua da, Netflix berez aplikazioa da, ez? Horren, zuk erabiltzen duzu aplikazioi kontenido edo eduki digital batera akzeditzeko, bai? Eta gero Netflixek streamiatzen ditu bideoak, bai? Nolabait? Eta gero, nolabait algoritmo batzuk eta erabiltzen ditu jendearen gustuak jakiteko, bai? Hori existitzen da, beti onda eta interneten onda. Orduan metabertsoa da erabat esateko nun dagoen, esateko espazio horretan ez dakizula nun dagoen, ez cloud bat izango zametra. Hola ditzen dioten metabertsoa. Zer gertatzen da Mark Zuckerbergek? Mark Zuckerberg nahi du saldu esperientzia inmersibo bat. Bai, nahi du zu bertara pasatzea. Zergatik, beak badaki negozioa hor dagoela. Hau da, zenbat denbora gehiago pasa sare sozial batean, orduan eta diru gehiago aterako duzu. Jendea engantzatu goengoa, orduan nobeto, ez? Da horregatik kritikatu izan zaio asko. Berak, eta hau ja nire iritzia, nik uste bilatzen duena da nolabait sare sozial edo mundu bat bezala bihurtu metaverso hori edo interaktiboa da metaverso hori, bai? Eta hori da, nik ikusten etena hola berak bilatzen duna, bai? Sims bat, baino pertsonaia gu izan da. Bai, edo Second Life bat, edo dan alakoa. Kontua da, imersibitatea lantzeko, erretzena da, jokuen mundura jutea, ez? Virtual realityko mundura, edo jokuak ikuste, ez? Open world izaten dien joku hauek, ez? Nahi jokuetara jolastea gustatzen zait. Eta ikusten dut, posible dela komputazionalki, nahiz eta gaitasun komputazional asko eskatu, posible dala, ez? Azkenean, inbarezuna zerbait ingenieritzan barrun da, ez? Ez metodo berririk sortu behar. Edo zerbitzari gehiago sartzen dituzu, edo kargaren balantzea VR barruan sartzen duzu, edo errealitatea areagotu erabiltzen duzu pantaila ez renderizatu behar izateko, hau da, errealitatea areagotukin zu mobila jarri kamaran gainen gauzak proiektatu ditazzu. Ondo da, errealitate mixtoa ere existitzen da, ez? Azkenen dela pixkat biak kombinatzea, ez? Holograma bitartez eta horrela. Teknologia badago, esango nuke, oraindik ez dagoela madurazio prozesu horretan, baino existitzen da. Orduan, gero azezea fijatzen da esaten duzu. Nafarroko gobernuk ateratzen metabertsoa, bai? Ez dakit inoiz sartu zaten, ni gaur sartu naiz. Ez. Bakarri neon. Ui. Zeon inor. Oi. Ze tristea. Esati bestik etzen onda gure sartuko gainean konpainitea lordi. Digizte gizeba, kuriositatez sartu naiz. Gizajoa. Eta lehenengo gauza, ordenagailua blokeatzen zait. Ai. Ran gehien konsumitzen zian eta blokeatzen. Baina, hortaz gain. Eta pentsatu nahi dut, zuk ez daukazula ordenagailula sistrin bat. Ez, nire portatila potentea. Baina, momentu baten klank, egia da Linux erabiltzen nahi izan momentu horretan, baina klank gerdituta eta kuriosia sartu naiz. Ikusten un Linux ez zala blokeatzen? Geatu zean metabertsoan... Ez, klaro, blokeatzen da. Giltzapetuta? Ez, ni kanpo neon. Eskerrak naizela barba sartu. Honekin esan nahi etena da, metaverso hori esaten dutena, berez dela mundu virtuala, joku bat, bai, VR bat erabili dezakezu, mobil bat erabili dezakezu, baina azkenean joku bat besterik ez da. Kontua da, orain arte jokutan jolasteun momentutan, 100 pertsona egon daitezke sala berdinean, milioika pertsona toki berdinean egoteko, kriston lana dago iteko, bai? Eta entzun izan ditut, jendek esatitun gauzak, batzutan, igual, gehiagi jakin gabe, esan iten diala, ez? Adibidez esatea. Metabertson lana ingoet. Bale, baina eske, metabertsoare bai interneten, ez dakit, olako web horri alde bat gauzak saltze dituzu nahitearen metabertson dago. Horren, zertaz egia, VR bitarte saldutuko dituzu gauzak edo, zein da rollo, nun dago, zergatik naiz guaia, ez? Horren hor, izena guapo dalako. Super guapo da izena. Izena gauka, nik uste arrakastaren erdia hor gainean. Oso diatuta gaina, irutzait, kriston, errespeto guztikin, kriston bilbaina iruditzen zait, ze unibersoa kristona balima da, multiversoa kristona balima, metaversoa, igual zan pixka pasatzea. Baina, gauza persona bada, egia. Gero, beste gauza bat, asko adeitzita atentzioa da, nahi izun tokia bidaiatuko zu. Ez du bidaiatuko, zure etxe neon gozea, eta igual ikusiko dituzu beste irudi batzuk, baina inoiz da izango mundu errealean, eta zela, azkenen,
gauza interaktiboek mundu erreala baino ez da existitzen, ez? Orduan, egia da, bere garaien hitzaite gendula, existitzen ziala horrelako algoritmo batzuk permititzen ziala nolabait generatzea paisaje desberdinak eta super ondo zela da. Baina oraindik kriston bidea da. Eta iritzen zait, gehiago dala asoziatuta gaming munduakin edo grafiko munduakin, ez? Orain hain modan daun gauza horrekin. Orduan nik ustet Z generazioan impacto bat eukiko dula, seguro. Nio hortik izatea dena ingo dezula metaversoan, nitzak atrebituko. Irutzen zait, ni bastante eszeptiko nago tema horrekin, baina ez dakitan beldurra mateitelako, edo zer, azkenen, galitzen zaitena, espekulazio estiloa dela, ez? NFT-ak, blockchaina, ez dakiz, eta beti erabiltzen diela horrelako hitz klabe konkretuak gauzak deskribatzeko zentzu asko ez daukatenen, eta nik esango izuet, nik bain ez dakiz ze problema soluzionatzen metabertxo. Edo metabertsoaren interakzio. Ze problema, hori da. Horregatik esaten duen lenguazten, takitela ez derran metabertsoa. Zapla. Elordin hausnarketa hauek, nire zapla. Egia da, ni hainitzen pentsatzen, bale, bideojokoetarako, edo mundu horrekin lotura balin badauka ondo, baina gero orduan, erabilerak, errealak, oraindik ez dakizkigu, ez? A ber, erabiltzen dien hitzak askotan izaten dira demokratizazioak, salerosketakin izango dituzu, hori beti transferentzia bat iteko gai balimazea, salerosketa bat egin dizakezu. Kontua da, honek azkenean hartzeula autobombo bat eta sensazio bat emate izula, ez daukizula oso garbi zerta, baina sartzeizu lako ansiade bat, ez dakitzezu. Gutxinez, enteratu nahi zer gertatzen nahi dan, ez? Eta egia da, badaudela, lehenengo intento batzuk, ze metaverso hortan beti ongoia, plataforma ezberdinak erabiltzeko, ze zuek ez pentsatu metaverso bat egongo danik, metak eukiko du berea, TikTokek agian beste bat eukiko du, mundu guztiak nahiko bere metaverso euki. Horren azken izango dira, zerbitzari desberdinak konektatuko zeana. Bale, hau klabea, nik pentsatzen un metabertsoa bakarra, bat eta bakarra zela. Metaversoakin... Ze interes gehiagi daude. Nik gauza deitortu behar dizuet. Izan oso guapo ditzen zait, baina ulertzea kosazitzaidan. Lehenengo pentsamendua, metaversoarena, bersotik zetorren, ez unibersotik. Eta asirantzan, oi, ze poetikoa ez, metaversoa, bersoari buruzko, eta gero kontatu nintzen, ostras, ez. Ze kutxa kultur zean, inigo. Baina, besti horretzaio pasa, mese zentzule konta izagutela, nik uste, beste norbaitek pentsatuko zula, hau. Ez dakit, ni ari nahi... Oso letratakoa garenok, eta ez dakit, ba. Eik gaur esan diaz bet, hau nahi, izoztuta galitu nahi, Bueno, nik denbora guzin metaversoa irakurtzen dudana, ikusten ditudan irudiak, ez? Mark Zuckerbergek egin zuen bideo bat. Nik hori ikusten dut, eta denbora guztien The Sims bideojoko atortzen zait. Neire, bai. Eta The Sims nik pila bat maite dut. Orduan, pentsatzen dut metaversoa gustatuko zaidala, baina The Sims dagoeneko badaukat. Orduan... Nik uste dala, zure begiekin visualizatu alizateko mundu hori, era errezena, esan genezaket dala, virtualizatzea nolabait. Hologramak eta etorik, nik ez dakit komodoa izango mobil batekin bideo bat ikusi edo kasko VR bat jarri eta zine batera jun nire simarekin, ez dakit, xeri lan guzti horiek hartu, eta gero esango ez dakit inoiz Second Life edo lako jokutan jolastu ez duen, baina nik konturatzen izena batzutan teknologia pixka traba izaten dela, eta jarriko izuet holako eredu bat, bai, holako sistemetan muñekoa juntatzen dian bata besten itzein dezakete beraien artean, baina ez dago orde nik, da kriston zarata sortzen da, orduan da, pixkat insufriblea. Eta beste gauza esango ziet, teknologia super guai dago, eta pandemia baten super ondo etorri zian telekonferentziak, baina bain, zena oke kriston gogoak telekonferentzia bat iteko. Inorrek, ze gehiago baloratze dugu, pertsonaki jotea jendekin, ez? Orduan, esango nuke, teknologia beti ez tala bideo bena, baina saltzeko beharroi existitzen dela, eta hitz klabe asko erabiltzen dira. Zertarako gustatuko litzaidaken metaversoa ez dakit posible izango den etorkizunean, baina bidanik, ogasunera joatea, iruditzen zait, segulako burua ustea, ez? Adibidez, errenta itorpena egin behar dut, eta aldatu behar ditut datu batzuk, bardu nik imaginatzen dut, hemen nagoela, eta jartzen ditut betaurrekoak errealitatea egotuanak, eta bapatean nago ogasuneko bulegotan, eta joan gabe egiten ditut papeleo guztia egiten dut. Ezki hori sartzen da... Hori guai dago, ez? Bai, hori da guai, baina segun zenbateko erabilera eta esplikatzen ez. Balkatu eta kasu honetan, zu atendituko zintuzken, zuri atendituko lizuken langile hori, virtuala da edo erreala da?
Pero igual atze pertsona da, baina pertsona batek 1000 pertsona antzeko ezin du, horregatik daude chatbotak eta horrelako gauzak. Orduan, Nere buruan zen, da pertsona erreal bat dagoena betaurrekoekin baita. Baina orduan itxaron gelan egon behar duzuzuk ere. Baina Metaversoan. Baina itxarongela virtualean egoitzara aurrez aurre joan behar. Bitarten hemen lanean ari zara lasai, edo kafe hartzen zabiltza, edo paso bat ematera zoaz mobilekin, eta esaten dizue, urrengo txanda zurea da. Bai. Hori da. Baina kontua dago, Juri, zer da praktikoa? Osea, zu jutentzea ere, ez dagozelako posibilidade internetez aldaketa horiek egiteko, ez da? Igual posible da ere, zuk horrelako entorno virtual batean jutearako garaian ere, zu nola baita autentifikatu inbertzea. Bai. Eta autentifikatzeko VR kasko batekin azkenen urrun zaude oraindik. Pertsona horrek ez zaitu ikusten, eta zu avatar batzea. Eta sinadura digitalak ematen dituen konfigurazio problemekin. Nik uste, ideia hona dela, enfoke desberdina dauzkela, bai, ez? Simulazioetarako ere esate zuten, kristona izangoa simulazioekin alizateko, hemen bado enpresak, simulazio, adibidez, Lander Simulation, simulazio oso onak iten ditula, baina hortara bakarrik dedikatzen die. Dauzkate berein infrastrukturak eta gauza mekanikok, ingenieritza gauza pilat. Hori UR kasko batekin egitea, ez dakit, operatzen ikasin nahi bali madezu, iruditzen zait, horren zaila, ez dakit, mikratako presisioa kontrolatu alizateko eta hori, teknologikoki lortu daiteke, nintzen nola atrebituko, ez? Baina gehi ikusten dut olako salmenta behar bat, ez? Representatzeko zure bigarren mundu bat beste toki batean, ez? Eta gero esatea, bai, nola gaitasun konputazional asko behar da, ningo deu demokratizatu eta distribuitu. Baina hori da nola implementatzen dezun. Eta oso ondo iruditzen zait distribuitzea. Baina demokratizatzen hori gezurra da, porque enpresak egongo dira atzetik. Hau, nire iritzi pertsonala da, Ez nabil, esaten horrela da, edo bestea, ez? Nahi remarkatu jendeari ez sesgatzeko ondola. Bale, orduan pelota partidu honetan, zuk apustu Tim Cooken alde. Bai, gehiago. Oso, no? Iru minutu beratzen zaizio Arratsaleko 6etarako, ez dakit zerbait gehitu nahi ote duzuen eztabaida honetan, edo solasaldi honetan, ze gauza oso interesgarriak egon dira, baina uste dut, nahiko ere igual izan dela. Metaversoaren bigarren atal bat ere egin dezakegu, ama ostegun barruenik, gaur plazaratu dituzuen ideia asko hori, bai, buelta batzuk eman beharra dauzkat. Ez ez da dena teknikoa ere, Ez. Azkenen jokatzen dezula pertsonan psikologiakin da jendekin zabela, orduan, hori da, pentsatu inbar da, eta goratu, metaversoan ja bagaude, da, izen bat deitzea denetarako erabili dezakezun horri. Aplikazio bat ere metaversoan dago. Orduan, ez dakit. Helen esan duzu, metaverso hori lehen ziberespazio ditze zitzen. Hori da. Aizue Silvia Pérez Cruzen La Tarde kantu honekin, guk ere gaurko arratsale egin dugu. Hobena metaversora pote bat hartzea jote izango dugu, Nik poteak orain gauz nahiago aurrez aurre, eta hola klinki klanka entzuten dela, eta, ez? Nik erai aukeran, Oiurizuk tragoa metaversoan edo amatabernan. Nik kroketak, leku guztietan. Unai Elordi Hidalgo plazer bat beste behin ere, eta esatakoan, nahi duzu bi aste barru ere, bigarren metaversoaren hausnarketa horri heldi ezaiokegu, Bai, bueltatxo bat eman gehiago, Zaindu. Berdin. Julen Goikoetxe garbe gozo. Eskerrik asko, eta horren aste arte. Datorren aste arte. Goiure zeizarandia zuetzara liberatzen. Bihar arte. Eta zuri entzule gu begoaz, baina arratsaleko 6etan puntuan informazioa hemen naiz irratian, eta bihar gu bueltan izango gara, arratsaleko 4:05 minutuetan boletinaren ostean, zuekin bigarren kafeaz gozatzeko. Odei Barroso dator gurera, doinuetatik haratago podcasta izango dugu, eta gauzatxo gehiago ere bai.
penas que me maltratan son tantas que se atropellan y como de matar me tratan, se agolpan unas a otras y por eso no me matan. Keep calm and bigarren kafea.